Egunon, Balmasean gaude, Bizkaiko uririk zaharrenean, eta horatzean daukagu Zubizarra, gure monumenturik afamatuena. Oso importantea da, sarrera bat izan zelako, Gaztelatik etortzen zen artilea eta gauza guztiak saltzeko eta itsasora joateko. Honi esker, Balmaseda oso importante izan zen Erdi Aroan, eta gainera, orain arte mantendu da, eta guk daukagun ezaugarririk handiena da. Balmasedako kapen berezia duelako badago mendien artean, eta mendi bilbideren aldetik oso interesgarria da. Balmaseda ordean utzi dugu, Balmaseda bizitatu dugu, baina Balmasedak beste aukera batzuk ditu. Horatzean Kolitza mendia dugu eta ara joango gara. Aukera asko daude, Nordic Walking erabili edo bide zuzena. Nordic Walking erabiltzen badugu, bide luzeagoa, baina lasaiagoa da, eta bide zuzena hartzen badugu, esfortzu gehiago behar dugu, baina agian politagoa. Da ezin da kontrolatu geroa. Gerre hasiko gara egiten, eta Kolitza ibaia jarraitzen badugu, helduko gara Kolitza Dondorreraino. Hemen dauden gerreak ez dira asko, 8 edo 9 gerre daude, gerre txikiak, eta zailtasun txikikoak dira. Ze mendi tontorrak gehienak 800 metro dute, orduan erresa da igotzeko. Andozales auzoan gaude, lehenengo 2 kilometroak egin ditugu, eta hemen, atzeden hartzeko toki oso aproposa. Erraza llegatzeko, polita, baserriz inguratuta, animaliz inguratuta, oso toki benetan ederra Balmasedan. Hemendik gora jarraitzen du eta beste 4 kilometro beharko genituzke egiten badugu oinez. Bizikletaz egiten badugu 11 kilometro da. Andozales auzoa utzi dugu hortxe bertan, eta bain mahasti batean gaude. Garai batean Balmasean mahastiak oso importanteak izan ziren, txakolina asko egiten zelako. Pentsa 1600 urtean, ia 1800 hektaria kontrolatzen zituen Balmaseda. Orain bizkanaka berpizten ari da, eta 60 bat txakoli egile gelditzen dira. Gerrea ez da hemen hasten, baina errepidea ikusten zuen bezala aldatzen da. Hortik dago hormigoizko pista, eta hemendik aurrera bide bat da. Hemendik gorantza, 3 kilometro eta piko, eta Kolitzan gaude. Kolitza baselizan gaude, eta hemendik kriston biztak dagoz, ez? Panel honetan ikusten den moduan, ikus dezakegu bai Gorbea, bai Anboto, Ganeko Gorta, Armañon, Jorrioz, Bizkai osoan menperatzen da hemendik. Kolitzaraino ailegatu gara, 878 metro, hemendik ikusten da Karrantza Arana, Artzentales Arana, eta